Gaur zementu Rezolako langilei gure babes osoa adieraztera etorri gara. Krisi klimatiko sakon batean bizi gara eta horrek industriaren birmoldaketa oso bat eskatzen du. Transizio ekosozialista bat aldarrikatzen dugu eta horren barruan deskarbonizazio prozesuak eman beharko dira noski. Baina kasu honetan enpresa hori aitzekia moduan erabiltzen ari da. Enpresak langilei ez die behar adinako informaziorik ematen. Ez dago deskarbonizazio planik, ez dago etorkizuneko planik. Beraz, aitzekia horretan ez gara eroriko, guk jarraituko dugu enpresa honetan eta orokorrean politika integralak aldarrikatzen, transizio hori enpresek ezin dutela lideratu esaten, langileek lideratu behar dugula eta langileen adostasuna beharrezkoa dela aldarrikatzen eta horretarako lidergo publiko sendo bat eskatzen. Gobernu berriari politika industrial berri bat eskatzen diogu. Bestela, enpleguan ondorio kaltegarriak izango dituen transizio batean egongo ginatekelako eta hori ekidin daiteke planifikazio egoki batekin, plan integral batekin eta bertan enplegu plana jasoz.